Gaurkoan ere, Debagoienako jaiak Bergaran hasiko ditugu Pentekoste jaietan. Beraz, goazen ikusten jendea ze girotan dagoen. Bergarano, atera kalera, jende Oxiroto eta Bergarako gazte guztiak eta disfrutai jai hauek bihotzez eta euskaraz. Oroitzen alzara txikita, nola geunden egun osoa jolasten. Eskuak zikin baina eraso barik, iluntzea heltzen zen arte. Azken egunean dena ikasten, zuretak poltsiko antolesten. Lehenengo zigarroa erretzen, lehenengo musua ematen. Hemen ikusi hau apur bat girua naiz aldatu ala, jente asko dauela. Dudabarik, eta ustot girua berdina izan dela, normalean plazan izaten da, gaurkoan osin ondo plaza honetan, leku aldatu da, baina ikusi da jendeak oso ondo erantzuna dela. Zelan bizi izan dozue leku aldaketa, igual apur bat kaotikoa izan da zuentzat? Bueno, desberdina, egitza jendetza pilatu dela, eta horre beti sortzen dituela, ez oso txikixak, baina hori be bada oso adierazle, jai honetan egiko giruarena, ez, eta oso edarra dela, osiondo plaza gola ikustia eta hurrengo egunetan eukiren gen giro aurre ikustia. Ondoetan jendea faltada, baina nahiko giro ona, jende asko dago. Bai, oso ondo dago. Eta gainera beroa, ondo? Ez, berua ez. Guardixan bero geixegi, baina oin daiko ondo, en plan, temperaturia ja, abanikoak inondo dago. Eta bajando ja, jaiten da bien. Bero pixka, baina oso ondo. Igualdo, beroa. Temperatura berdin dau? Berdin dau, bai. Eta gero ze plan dokotzue, zein biozue? Bueno. Asmua goizeko elektrotxaran gara eltzia. Asmua hori behintzat, baina... Zaki guztela jungoan. Gero entzun kontzertu bat nahiko ondisa okotzuela hemen Brigade Loko, geratzeko asmoik baukotzu? Bai, geratuko naiz, ikusi. Lehenengo filan o...? Ez, arraba honezu egin lehenengo filan... Baina ikusi atzetik, hau gaztetxoen dako, aurrekaldi. Gero kontzertu okotzu Brigade Loko baino lehen hau? Bai, pixa lehena, bai, ontxe ja, ordutxo batian izango da uste dut. Animauta, oso animauta, aurreko urtean eguraldi txarren esan, eta aurten nik uste dut jendea gola, a tope, despasau. Ondo, hemen lanian. Bai, zelan bizi izan dozue aldaketa hau lekuana txosnetatik? Jo, banik, aurreko urten izan zian bide berrin, jaixak egizadatan aldatu dela eta aurrekoan izan zen bide berrin. Aurten da izan jendetaz azkenian, dauko ben karpia, udaltzeko karpia hemen dago, baina oso ondo egisa izan da, oso ondo pasatzen dugu eta berritxik eta izan dako diaren jaixak, beti gustora. Gero ze plan daukotzue? Juerga pixkako da, Bai, kontzertuak ikusi eta ondo pasau. Brigade Loko ikusteko goguak? Bai. Etxian. Bai, ez? Ze iritzi haukotzue aurten leku aldaketa egondala? Nik egiz izan da naixo tor, baina bueno, hemen ondo barraketatik gertu are eta azike ondo hemen. Hori da. Bai, bueno, toka udana, ez? Gaur ze plan daukotzue? Bueno, ambientiaz disfrutau eta... Eta ondo pasau. Ondo pasau, kuadriakin plana? Bai, barraketatik eta... Bai. Oso ondo pasau, bikote. Originaliza esa cara. Aupa Bergarako gaixa!
Jaixa ze moduz? Ondo, oso ondo. Heldu diaia jaixak? Bai, Ondo, pozik. bai, oso pozik. Beti, Eta beti. hemen paia dia ikusten dugu, badokotzuela ia preparauta. Bai. Zein da zuen trukua hau itxeko? Bueno, trukoa, osagariak onak, eta gero azafrana, pimiento rojo dulce, eta arroz ona, hori da sekreto. Bai, Ikusi dugu jente asko animau dela. bai, beti bezala, Bai, Bai, 150 pertsona, etako, paella vegetala eta paella valentziarra. Jaixa ze moduz oietze jaixetan? Paia ze moduz, ona dau? Bai. Gogoak dokotzu eia jaixak. Bai. Zaila klasia ez tozu eukiko egun batzu. Eta egon zari barraketan, joateko plani badokotzu Juan imiko da, Gero, gurasoak esan dute, adostuko dutela bergero gabean joango garen. Koizian montatzen baginen, ipurdizia bero. Bueno, kuadria ze moduz? Ondo, gogoak. Bai. Eta bueno, paellan inguruan ze moduz dau, ona dau? Txara. Oso ona. Zein dago zu haua, vegetala o bestia? Bixa. Bakarrik proba bat. Bixa. Zein da zure plater favoritua? Lasaña. Lasaña? Bai, kame zinu. Ze moduz dau? Ba, oso da. Goxua. Gustafatue? Bai. Bueno. Zein hartu ezue, vegetala edo kelana? Nik okela. Okela hobeto. Okela. Osua da, baina ezu, Bai. Bereziki lekak eta babak eta, Lekak ez ditu bape jandeak, benetan izatu. Esan duztie goizian gurasoak esan dabiela, barraketa montau eskero ipurdixa goizotuela. Hori zelan doia? Bueno. Ondo. Ipurdixa ondo dako zue? Bai. Vienen montau ondio. Zari montau ondikan? Gero etxera, bai. Gero etxera bueltan igual bai. Nu montau zarie? Kanguro, dragoia, eta eskalesti. Jo, eze, ondo? Ja montau za, estrena dozue, ja? Eta gainera nola da, ikastolan emon dozue entrada. Bai! Jo, eze, ondo, ke plan! Ba, oso ondo pasau neskak, eta zue bai. Berdin, Beraz, oso ondo pasau. Eta umiekin ze moduz doia girua. Umiendako aurreku aproposa da, gero gainera eurendako musikia eta egoten da, eta egitxe esan da primera nahi, urte etortzen da, eta pozik. Dauen beruaz urtu india izozkidanak. Kaixo. Aupa Bergara. Aurten be, 32. lehiaketa da Bergaran bakaia lehiaketekoa, eta ikusi genezake moduan ez da plazan izango, aurten eskoloian da, baina, bueno, hemen bai helduak, bai gaztetxoak parte hartu ahal izango dabe, 12 taldek parte hartuko dabe, eta bagoazen ikustera, danak ondo pasatzera. Dantzan goza baita eta zaindu laguna, dantzan egin jolas egin maitasuna, egin oiu eta entzun oi hartzuna. Garemen bakaia lehiaketan, baina ez dakit zuen kasuan, daukazuen esperientzia gehiago edo lehen urtia dan, edo... Bai, geure atletikan pertsa elkartean izenian gatoz eta aurreneko urtean bebai parte hartu dugu. Plan hona da larun bat goizerako, hemen bakaioa egin eta gero soziedadean jaten dugu eta egun politxa hori larun bat azteko eta nola ez, hemen erraldoia dare bebai, orduan giro ematen debe txapelketari bebai. Oso txumea da bera, baina ez dago esan, pertsak, beraiek, bisak, hone bisak, Fernando eta berak irabazi dutela 2 urte jarraian eta horrengo urtean bigarrenak esan dira lundala gutxi, orduan, Bai, ondo pasau eta bazkeixa gertatu.
eta premisu etorten bada ondo. Igaz, bigar geratu egitzen. Bigarren, aurten igual lehengo, ez? A ber, esto pentseta, baina, bueno, hola bada, posi, eta ez dela bai. Ikuste dut, jende asko hemen daukala plana gero sozialian bazkaltzeko, ze da, ja, bakaia txapelketea eta gero, ja, lehengo gauzitzen dana edo... Bai, karo, azkenean gertatziarren emoten dutzue bakile bat, eta, bueno, eskusiak ja, danak hoxe eskatzen dago, ez, sozialera jun, laguna artean jan, da, bueno. Zuek zarate aurreko urteko irabazleak, ez da? Bai. Eta, ze aurten be irabazteko esperantzaik edo, ze planekin zatozte? Bueno, planekin bai. Egiten suertia daukagun eta idazten dugu, hobeto bestela, Bueno, esperientzia moduan, nire aurten dale lehengo aldixa, baina, bueno, ondo. Ikusten zaituzte hemen, eta bestikin konparatuta gai gaztetxuenak zate, eta ze lehenengo urtia edo... Bai, bueno, berra dauka materiaga, eta, bueno, gustora gai bizera itor. Ondo pasago gabian, eta bukaera ona emotera gabai. Orduan, etxetik pasauta edo... Bai, pasauga, hombre, tu. Bai, itxura. Lo, dutxau. Itxura ona eukitzeko behintzat. Aurten probatzera etorriga, ez? Bizona artean lehenengo aldizia da presentatzen gazela. Bueno, ikustera berek bestiak zelan itxen deben, ikasi, zeo zetxera etorriga. Desberdintasun handixena olixuan egon leke. Batzuk erabiltzen dut oso olixo berdia, oso fuertia, eta beste batzuk ez horren bestekua. Hortxe dago bakarra. Eta gero bakailagoa basmatzia, bakailaguna ekartzia. Hori, dano saiatzen gara honen ekartzen, baina olixo aukeraketan agian egon alda. Bueno, hortxe, aldia. Hemen importantina bakaioa bea da. Bakaioa berak gelatinia soltatzen bada ondo. Azten bada soltatzen, 1000 euro handik ezin da egin. Osea, baina, bueno. Betiko bakalagoa da. Hori, bakutxa bere... Bueno, tokia dauka. Ez da nahi kontau, ezin da kontau. Bale. Nik pintxia naiz, nik ez dut pitxen ezer. Bakarri berakin egon eta esaten doztan hain, baina bai, tokia dauka. Xabizak isen. Autodidakta. Bai, amak esplikau zoztan eta tita. Dantzan goza baita eta zaindu laguna, dantzan egin jolas egin maitasuna, egin oiu eta entzun oi hartzuna. Bai, ez da, suertia izango da, porque azkenian danak onak izango dira, seguramente. Ez ditugu probau, baina betzatu dute danak onak izango dira, osea, bueno, suertia. Hemen erosinek iraziz egin, eta gurituko jo, baina... Da un posi, gero. Bai, espero ez ginen gauza bada, eta bueno, eskertzen da, holako sari batekin, bueno, urrengo urteako animatzen zaitxu, eta ondo. Eta kale julia. Bueno, oso ondo, oinarte posik, egualdi xabe laguntzen dozko, egualdi hona dago, osak, zingak ejau, aprobetxau inbiaku. Izan dozko atzalian behirtengo zatela, eta hor beze plan. Bai, hori da, goizan nolabait montauta dugu, kanpotik bitalde etorri urtetzen die, herrikua gare antolaketan, eta ja atzaldian pasakaia dano batera ingo. Eta aurten ze talde dare gonbidatuta ba? Bueno, aurten herriko plazia ez daukunez, txikitsu hau hain du, bai. Orduan, goizian etorri die Trapaga eta Pasaia, eta atzaldian Donostitik Amara usokua datoz. Trapagatik etortzen gara. Eta zen moduz bergarako harreria erraldoekin? Oso ondo, oraingo seguzkia dator gurekin, Zargorie be bai, orduan barruan pizka bat gehiago, baina erraldoi barruan pizka Zargori gehiago, baina ondo daramagu irtera oraingoz. Hasi gara eta
goizeko gauza da, pizka bat, gero jan, eta arratsaldean emango dugu ja potente, kale jira. Ez egun inoize, bilgadan, baino errai pollita, hemen lagunak ditut eta beraiek errantziaten etortze eta animatzea. Super ondo, gainera igual dixabe lagundu dau. Sobera, eguzkia, baina bueno. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Nola ekin diztira, hemen ez egotean. Bihar izan, senti nahi dut, kantu hau abestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz ez garekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoan. Zu argitan, beldur nire hauzi. Zemuz gaurko ambientia oingoz. Hombre, bai, bergeran beti duten ambientia, eta gainera, ez da gure herrizia alako, baino, herri berezia guretako. Hombre, pixka gustatzeko juergan ibiltzide bai, horda, bueno, pixka geitxuak kostatzeko gozak itxia, baina, bueno, oso ondo onda. Herrizan erantzuna betiko moan oso ona. Bai, Bergarako publikoa ikusi da animauta edo ondiokan? Ez, hombre, asiria, baina ez. Kao, parte hartzen da bakarrik joku baten azkenengoan, baina bestela Bergaran beti animatzen dozku eta gainera herrizak gurekin dago, da oso guztua. Gare, eskertzeko dugu berrizai, emutun dozkun laguntza dana. Venga, aguanta, que va. Ikuskizunan ikustote gure parteetu bintzat ondo urten da, jentia be, ikusi hona itxike jentia gustora junda, egualdi ona, klasia beteta, eta hori azkenian ikusten da Bergan esena nahi diela, osea que hau da bidea. Aguanta ziurra, ez, gaur bueltan. Ez da. Atzo hasi zian jaixak, baina atzo juerga edo gaur hona etortzeko? Bueno, atzo formal xamarri bilin hona etortzeko, porque bestela gaur indaen beruak inda aguantatzia kosta bitzen da. Xosein gino, baina juerga pixka baina. Eta gaur zer ikusi duzue, publikoa edo ikusizuna bera zer ikusi duzue? Oso ondo, eske Bergan gozada da, Berga etortzia gozada da. Gaina herrixan onda hoi plus ez, baina hemengo ambientia kriston girua goten da, kriston girua. Eta oso gustora. Bai, Bergarako jendea esko gustatu jako Bergarako zezenak eta beti ikusi zaitu hemen, orduan aurten olimpiadetan egongo za edo ikusten duzu? Bai, aurten olimpiadetan bai, egunera hor betetzen duen plazia, egualdixak pixkat ez dut dutzen dago, egizton berua itzen dago. Baina bai, espero, gaina publikoa erantzuten dabil, así que gu guztua, gu egongo hemen egunero.
feria dago, eta, bueno, gaur kriston berua inarren, etxeko txikitsunak hemen onatorri dira, giroaz gozatzera. Denbora asko zoiazte hemen barraketan edo ontsu torrizate? Bai, atzotik eta atzo 11 joan izan etxera, eta oso ondo pasen joan barraketan, montatu izan izadanetan. Bebe bai? Bai. 11 gure izan etxera, bai. 11 juteko hori diru bastante da, Osea, gurasoen pagia. Gurasoen pagia. Bai. Suerte! Y ya está la rueda girando. Hoy pintau dugu erostia boleto bat eta beste toketa jako. Sortia bentsat aden dutagon, Beste barraketaren baten mota usate? Bai. Montau gare larranitan. Aurten barraka karu dara, Tixan, irostez. Aurten Mokolo Bloken 5. edizioa egingo dute Bergarako jaietan. 3. eguna daukagu eta bixamonak pasa direla ikusi dugu. Goazen ikustera jendeak zer dioen. Es el Tato otra vez. Malaquías remixes, ya. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakit. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila, eta zenbatetan zenbatetan ibilina zure bila. Gazte zoruak gu ezartu eredu, sekula taberna eta ordu txikiak, etxepe da gure txia, puntuak beti ordaindu, gaba gure eremu, seinale batemu nire burua, beti dauela galdezka. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakit. Zenbat lagun zenbat gau, zenbat negar zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila. Zer moduz doia, 5. edizioa? Ondo, kriston urduritxasuna egizia, Jende asko dago eta lotza pixkatekin, baina Dana horri, zer ditxutat? oso ondo, itxen da den beruak indurtzekin, jendea animauko zen, azkenean bixamonakin eta beronekin hemen ipintzia. Jende animauta dabil, osake posik. Nik justo nahi supertxarra, baina oso ondo onda, magnesio pilo bat eta saiakera bihar dianak, baina hori oso ondo. Bergarako jaixak ze moduz? Super ondo. Oso ondo. Justo ambientia egunero. Leku aldaketa zelan bizi izan dozu etxos nagunea, kontzertu lekua? Neri da geixo gustatzen eta asko geixo, bai. Bai, handana batuta modan geratzen da eta oso ondo. Pixka de resaka baina ondo. Zelan ikustezu edizioa, girua? Oso ondo, oso girona, antolakuntza eta oso lan ona itzen dabil eta egun politxe izatzen da. Pero geixi igual, baina bueno, ez dela oso ondo. Baukotzu trukoren bat?
Gotzeko. Eski ibiltzen gazkalatzen da fiskal, así que bueno. Gora junda, alda nian da bestela lurrera. Ez daki plegin ala bengo serioa zen, bizitza honek mozun jokozten. Baina ni normal hartuko zen, ez aidaz bozen, ez daki plegin ala bengo serioa zen, bizitza honek mozun jokozten. Gare Bergarako jaixetako azteleneko ekintzaik importantienian, nun gare hando, segabiz ikusten? Ontxe bertan, gare Ibar Garaien autobus geltokixan, balsa jaitxera, aztera doia 2026ko balsa jaitxera, Andrea. 3. urtez ospatzen dana berreskuratu indogulako, eta hemen dago kriston girua, eguzkixa bebai bere lana betetzen dabil. Egisa da, ez da gola urra askoik, ze pasauko da? Arazoan ikustut dala, aurten, claro, aurreko astean kriston eguraldi txarrain zan eta eurixa, baina aste honetan oso ona orduan da horrekia freskatzeko perfektua. Bueno, mentxenago eskizosaurios flotilla kuadrillakin, 3. urtia errekara botatzen zatela, aurten ze gertauko da? Ez dakigu, auskalo, ur gutxiago gainera. Bikote, ze moduzkoa da esperientzia hau zuentzat berriz, ez da? Ondo, lehenengo aldixa gaztiekin itxen duguna, eta bueno, animaudia, ontxe uretan sartzeko lehenengo momentuan pixka komplikau ikusten zan gauzia, baina bueno, buelta mandotze balzia eta igual hola hobeto. Eta zuen partetik nolakoa izan da erekin hau antolatzia, erak gogotxu dare? Bai, oso motibauta hasieratik, gainera gura zuen laguntzaz gure laguntzaz materiala lortzeko eta hori dana, eta bueno, ondo, ondo. Ni bakit beste urte datutan ibilizatela hemen balsan aurten segertau da, esate animau? Ba, asko gustatzen jau baltsa jeitxiera, horreko urtean ridikulo garamten ginoan, eta esan du, bueno, rixantza da, politxa da, ekintza da, asko gustatzen jau, asko sufridu ginoan horreko urtean, orduan sesauekin berbegin dugu, eta esan dugu hori voluntaritza moduan laguntzeko pres garela, eta hemen gari sarditxan. Baina, bueno, rixantzat, eta ekintza honek bultzatu indiadie, sustatu indiadie.
zelako esperientzia, labia uretan dago. Ba, gila esan oinarte ez ginen oso konstiente eta gaur etxetik urten danean izan da, ai ama! Kasko eta guzti irten die kriston ilusinuakin eta gila esan politxa ero ikustia bebai gaztetxoa datozela fuerte, ondo. Hemen daukogu Maite, zinegotzixa gurekin, zelakoa da zuretzat hau ikustia. Bueno, oso ederra, jaurtetxo batzuk edo jazte xaxaukoako antolatzen, eta betxuzen jende juntatzen da, gogotxo ikusteko batxakaitxera nola doian. Talde desentek emonda behin izena gainera, errekia ondo doia, eguali politxa dauko hau, eta nintzen gustora bizuten ari gala hau. Bueno, mentxenago, bide berrira heldu baino bizubi falta dia ja, balsak batzuk uste doia ziala heltzen, baina menago neska kuadrilla batekin, zemuz doia balsak aitxera, kriston eguraldi ona, zer bazabizte ikusten? Bizka bero, baina, bueno, ondo. Bizkela elbizate. Gaizki, oso gaizki. Ze gaitxi? Oso kritiko llegauga. Baina zeba? Gaitxia apurtu gau, hitz danak zer hola puntan jasi nini montau berri. Arrastak eta Rapido geixegi, Ze moduzko esperientzia izan da? Buelta de geixegi eman ditugu, baina, bueno, behintzat helduga ez dala gutxi. Claro, eske gaurkoan prestatu dozue, balsa bat, borobila, horrek bueltak eman bihazean, bai edo bai? Bai, ez dugu ondo pentsa geixa esan, baina, bueno, behintzat ez da apurtu bidian, Ondo pasau dozue, Oso. bai. Ikusten da mozorroa behintzat ondo prestatun dozuela, Bai, ideia onak dauzko zuela, txapela gainera opari bezala polipolitxa, zemuzko esperientzia. Oso ona izela. Zela ikusten dituzu eludien parte hartzaileak. Danetik ikusiko zinu. Bai, batzu naufragoa ikusi ditu, txalupa barik eta olako kontua ikusi ditugu. Baina nahiko ondo, nahiko ondo. Gizon asko ikusi ditugu oinarte, baina, bueno, hemendik horrela igual, hor neska batzuk badan eta, bueno, Zelako esperientzia izan da, Sara? Ba, bueno, junjau baltzia bi aldiz, korrientia gaitxik eta jone zaiatu da egeritzen eta azkenian heldu da, baina, bueno, pixkat mina hartu dugu, marine junjako eskarpina eta, bueno, baina bastante ondo pasatu. Leku asko narama dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe batez delako, etxe ez bada zuekin. Hemen gabiltza berriro, bastarra txalde baten, eguzki dauria bino berdin jarraitzen dute, urrezko katia dara matamona nomenez, zagalduta banabil zuekin galdu nahiko nuke. Kanta hau eskertzeko dela, hortegi berdinak holtza gainean, ta taberna zuluan, garaitze zinegoatea gauden noietan. Beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek bazaudete. Beldurri gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten, arazo bat ez dela korazo zuek bazaudete. Errepikatu dut behin eta berriz, eta hala ere ezin sinetsi, ez nagoela bakarrik, ez nagoela bakarrik. Irantzi ditugun tragoak kontrako zintzurrera pasa izan direnez, nahasi zaizkidan uretan baziote gozoetan ito izan aizenez. Barkamen eskenien nahi diot bide lagun zintzoari, beldurrez jokatu badut, inortaz ezin fidatu. Izenduko dut zure diztira, zuetan esai gora begira, doa oztopatzen daigu pena da mutuko dira. Beldurrik gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzean ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Beldurrik gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzean ta kolpeka ikasten, arazo bat ez delako arazo zuek bazaudete. Ta beldurrik gabe, etorriko den horrei, pasa ditugula asko ta jarraitzen du hemen, akats mordo bat atzean ta kolpeka ikasten. Leku asko narama dut buruan, egon ginelako, izan ginelako, zuen babespin, dena da desberdin, etxe bat ez delako, etxe ez bada zuekin. Hemen gabiltza berriro, bastarra txalde baten, eguzki dauri
Pasa ditugula askota jarraitzen du hemen Akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten Arazo bat ez dela korazo zuek bazaudete Beldurrik gabe etorriko den horrei Pasa ditugula askota jarraitzen du hemen Akats mordo bat atzian ta kolpeka ikasten Arazo bat ez dela korazo zuek bazaudete Ikusten duzuen bezala, Pentekoste jaixetan ere atxeen hartu eta indarrak errekupatzeko tartia hartu dabie Bergararrek herri Baskarixan gaude espoloian eta ea zer kontatzen diguten hemen janean dabiltzanek. Kurra nahi zarai! Haupa gaixa! Oantxe guztu arrabatzea zutxerriko hosti gaiten, hemen ikusten duzun bezala, hemen gaude, ila 200 kiloko hosti gaiten, gatu gabe. Anta eran, da edan igual jan baino gehiago. Hori da. Eta zu pizkat aurrera. Dagon beruakin bestela. Ura, zu zanua zaz, eta hor izkuten daukazuna zer da. Die Bull. Hala da. Urtero etortzen zaela atxibatu diate. Bai, urtero. Honea, azkenean etorri beharra dago, Bergara beti tiratzen dit, lagun pila ditut bertan eta gustera etortzen naiz. Giro sekulako izaten da. Bai, eta ez balin madonik sortuko dut, osea. 3 egun asko disfrutatzen eta beste 2 egun geratzen dira, osea. Danetan urte zare? Atzo ez, baina atzo ez dalako inoiz urtetzen, baina beste egunetan bai. Eta zerekin disfrutatu zu gehien, ez da kontzertuek, juergia... Baltsa jaitxera, gaur hartu parte 2. urtez eta indou, super ondo. Osa, izan azkarrenak, baltsa gainean gehien jugazenak, oso pozik baltsa jaitxerak. Zein izan da zeuen baltzia? Baltsakidetza. Bai, eta dekorazioa zelako ezekoen? Dekorazio gutxi, ze azkenengo momentuan montau dugu, baina goiazen mozorro oso on batekin. Zein txan mozorroa? Peluka motz bat eta gero gurutze gorri bat, kamiseta txuri bat. Bergaran esate duzuen moduan, dana garbi laga dozue? Bai, laga dugu, bai, errekia eta dana laga dugu garbi. Mierda guztia jaso duta. Hori da. Bai, baltsa jaitxiera egin dozuela konta duztie, ze moduz? Ondo, superondo junda. Nik lehenengo aldiz hartu dugu parte eta justo esan dabe aurreko urtekoakin konparata asko sobeto. Ni pare bat aldiz jauzinez, baina oso ondo, bai? Gustora, ondo aia gauga eta ez dakigu igual incluso irabazi edo. Azkarren nogure esan dozko behintzat. Disfraza mozorrua zein zela prestatu zuetana hori? Unga diskoteka hola jantzita, bai, brillantiekin ta. Bai, ikusi daituzte zela itxea ibilizari, ez da irabazi behintzat, inozu? Ez dakigu ez dozko ez erreza, baina esan dozko behintzat azkarreia ugala, orduan, igual, top post behintzat, esan dozko... Top post, baiet. Irabazi ez dozuela, ez boztu esan behintzat nik uste dut ez dozuela irabazi. Bueno, igual gero sari banaketan sorpresa. Hori, azuen jarri sortzireta ze igual tablaure egoten. Igual, hori da. Podiuma behintzat. Hori, espero dugu. Bai, Eta bestela, beste 3 egunak zela fandia. Ondo, lanpetuta, ni xaxauen ibiltzen naiz, orduan beti ardurak hartuta, baina ondo. Etorri da jende pilia, brigadelokon eta jendetza egon zan baitza kanpotik etorri zan eta hola, orduan ondo, bai gustora. Eta ze disfrutatu zuen gehien? Baltsa gaitxera igual, Eso bai, baltsa gaitxera. Gaurkoa, eta ja azken eguna akaura aprotxoen biko zuen. Hori da, bai. Gero erromerixia, elektrotxaranga, kompletito. Bai, Martela Sarte, orduan ondo, bai. Malko be bai dauko, esake ondo, bai. Gazte Olimpiaden irabazliekin jarrinaz, ez da? Txapelduna! Zuk kamisetia eta ana, aldatu duzu? Bai, piztina zegoen eta buru sartua. MVP zenza? Bueno, hori esaten da, baina ez. Zelako sentimenduak pasau zaizkizu burutik, jarri zanean hor zila hortan? Txiri buelta. Postasuna, dana kantuan ikusi da postasuna.
Sales soltera, te animaré, de que fechas es para ti. Gaurko mazkaxan kontu zeuki da goizakin, zenik uste dut ondala 3 egun edo, doiala hau pasa ditzen, eta kontu zaginekin. Hori baitza esan diozu beste. Gaur oso ondo pasau, baina honika egun luzia falta jaurretik. Lehenko rondan. Rekadu batekin ator, horatzien esan da bie, trampa indozuela Gazte Olimpiatan. Guk ez duen trampa, guk ez. Zuei bet lapurtu indotzen. Lapurtu indozkue, bai. Ez que klasifikau ez? Bigarren rondan. Bigarrenak eratuga eta elimina indozkue. Eta jendia azkenengo eratu gana, klasifika hobin da. Eta zagute, igual trampa indogula, baina ez da izan holan. Bueno, danek ezin jo birabazi. Ez, favoritismo asko dago hortze, Hor, zauzko guri eliminatzeko eta beste jende batzuk eliminatu behar ziela, klasifika hobin die. Aurten urtero moduan, ipintzako patixuan puzgarrixa jarri dituzte, baina aurten ikusi danez Bergarako jaixotan kriston beroain da benez, aurten uretako puzgarrixa jarri dituzte eta guazen gozatzera umiekin. Este jaixak ia bukatzen, baina ezin moduz jundia. Ondo. Bai, ondo. Bai. Eta gaur zetorri izate hona eta ze plan daukazue? Giltzi hemen eta gero kalera. Horia. Eta bai divertitzia. Jo, eta gainera urten jarri dutzu, gainera uretako puzgarrixa jarri dutzu, ez? Ondola edo neixo hauze bestiak? Bai, ze Bergarako jaixotan bero asko dago itxen. Ondo, zeba itxena bero asko eta orduan alga refresko. Ez moduz doia ze jaixak? Ondo. Eta jo, gaur gainera jarri dutzu puzgarrixak, uretakoak, horreko beto? Bai. Bero asko dago itxen, ez da? Bai. Eta gero ze plan daukazue gaurko ja? Gero barraketara joan eta gero zezenik. Moduz doia ze jaixo, bukatzen dara baina zuzera? Oso ondo. Zein dozu egingoz jaixotan? Baraketan ibili. Horia, baraketan ibili, kalian ibili eta hemen puzgarrixetan eta da. Jo, eta gainenak kriston bero dago ditxe jaixotan, orduan zepetaz jatzue hau uretako puzgarrixak egotea. Oso ondo. Gauza ezberdinak itxeko eta danok pozik egoteko eta berotik. Eta ze izan da zuen gustukoena benko, ez proba zuen edo? Hori. Bai, ez dut zuen baten bilurra horte jaiztiak? Hasieran bai, baina gero ja behin mintauta. Gero ja ondo, eta? Bai. Zuzun dugunez, zue bekiztetan egoteko aukeria jarri dutzu hemen, eta hemen zebeala bekiran pasatzeko, ez? Hori da, Ederto, aurten olako guraldizakin aldatu inditu eta ipini ditu urjolasak eta Ederto duzok asmatu dela, bai. Bergarako jaixak kriston beroakin pasau ditugu, eta... Bero hundizakin etorri dira, orduan erremate hona, miak eta egoteko eta gurasuntzako bai, Ederto, osea, gustora. Bai, eta Bergarako jaixetan behun mientzako ekintza desberdina behin dira, eta hori zutu. Nik uste dute danendako ekintzak egon diala, eta aurten guraldizak asko lagundu dut, bero lar aukeran, baina hobe hori eurisa eta baino, osea, nik uste dute jai ederra joan diala. Zela funtzionatzen dagoene? Zubotatzen zautik, hartu zukarreria, eta balabanditxe zaurakin eta gero. Eta zaila da edo bihurra ematen dago? Ez. Hau da zuen gustukoena edo beste bat gehiago gustatzen zuen? Neri gustau jatoi handixa. Neri bai. Handixa, baina ez ematen bihurra? Hasieran bez? Bueno, hasieran igual pizkat bai. Bueno, zen mauztea ez da Bergarako jaixak? Ondo. Ondo, zein da zuen egingoz? Barraketan, dozenetara jun, afaldu kalian. Bai. Eta ontzarete hemen, Bergarako jaixotan kriston berua egin dago aurten. Bai. Orduan, hau uretakoak izatea puzgarrixak, hobeto, ez? Bai. Gainera, urakin dara eta
lehen gurtian bakarrik aiziakin izan zian eta kriston berua danak. Eta ura freskagarria dago. Izan ekintza, gaina uste eta ziren ezala aurrik usitza nola uretako ekita jartzia, orduan aldaketa zoragarria. Aurrek urtian uste dut ongin ezeki, eta bero larrin zemen, da iziak intzot gero suspenditzea, joera hori zegoela edo, oso ondin gabe. Gintzate udaletxea bekarpatxau jarri da, bitzal askoik ez da hemen, baina mangeriakin eta umiek freskatzeko aukeria dauke, eta bintzat ez da barraketako eta olako eremutako insolazio honek eta jasateko, eta oso ondo. Egizen, posgarritxa bintzat aldaketia. Zu animoko zinen sartura? Ni bai, bakarrik ez dut ekarri, bestera sartuko nitzake. Bai. Zer moduz doia ez horrelako jaixak? Ondo. Ja bukatzen da biz, baina ondo pasa duzu ezin da zure jaixetan? Barraketan egon gaz eta gaur piztinan garen hemen. Zer horrelako jaixetan kriston berua egin dau, ez? Bai. Orduan honek uretakoak izatean eta guztu jatzue? Bai. Horreko urtean hemen ezin zan egon, ez zeben ipini uretakoak kriston beruen zeban, eta kriston ideia ona, oso ondo udaletxean partetik, oso ondo. Eta gainera jarria be adin desberdinetako puzgarrixa be jarri dituzte, orduan hori be positibo aurten. Zoragarri, bai, ze justu etorri gabe bai amatxo batekin daukana umia 4 urtekoa, eta bilurrakin zetorren esaten umiak ez dakit horixan, eta txikitsuena zoragarri egon da. Asko gustau jau. Zeintzu dira zuen gustukoenako, zer da zuen gustukoena? Ez dute bilurra ematen hemen ditigotia. Baina aurten oso ondo, pistan berua ina eta behintzat uretakoak izatea punto positibo. Aurtengo pentekostiak berrikuntzekin datoz, eta 80 bergarrek Bitoren atxizateko aukera izango dabe. Goizian, etxeko txikixekin haziga. Zer modu zaren, presare botatzeko edo nervioso? Pixkan nervioso. Bai, eta zela petatzen duzu, nekatiko inbiada horra gora, orduan goitzik zer ikusiko da zure ustez? Pixkat bildurt eta goitzik. Bai, baina fijo guztuko jatzula. Bai. Behi bakarrikin lehenke hau aurten behintzat, ez? Orduan disfrutatzeko gauza bada. Bai. Ez mugiz junda Bitoren atxo izatean aukera hau? Oso ondo, asko guztu jau. Neri bai, baina pixka bildurra bat izan goixan. Bildurra, baina gero ja behin... Osa guztu lehen duzu ez da? Bai. Bererengo zinueten? Bai. Urtero plan hau itxeman nima zan zoi parte hartzea guztoko jatzen? Bai, apuntauko nintzen. Bai. Eta ze beto zinueten toko jatzunean, bakarri 80 pertsona gaitxiko dira, ze beto zinueten? Pentsa nuen oso suerteko izan zela. Suerte eta oso politxa izan alzala. Bueno, ez moduz junda esperientzia, tirolinatik iztiana? Ziran urduri negua, baina gero botan aizenean lasaitu bina izta ondo. Ez dut zuman bilura ziran hor ikustia alturia dago, Bai, alturia dago, baina, bueno, gero bajatu zanean lasaitasun puntua sartze jatu eta... Ingo zinuan berriro, aurrun guztia? Bai. Eta zepeto zinuan toko jatzunean zuri izatea 80 pertsonen arteko hori? Posi jarri nintzen, baina zanean igual, beldura sartuko jatela, baina gero ondo egon naiz eta oso posik elitzu naiz. Zu izenean animoko? Ni ez, nahiko bildurre moten dozte alturak. Bai, baina hola, zira bat igual bilurra emango da, bez? Baina gero ja ez da nizela. Bai, gero ez lasaitzu txezo eta zirakuan. Eta animoko zinuan ama itxera? Bai. Zer izan da Bitoren atxo izateko esperientzia hori? Asko guztau gat. Bai, ingo zinuan berriro? Bai. Eta ez dut zuen bilurra ziren jaiztiak edo... Altura handixea dago, así que igual, azre miartotenean bera pixkat, igual,
Baina gero guai dago, ez? Zanean bera eta... Bai, eta zer izan da gora igotzeko esperientziare bilurrakin igoza edo? Bastante tranquil igo naiz. Urtero Bergarako jaixetan ikusi ginkiena dira herrikirolak eta aurten bai hemen gare, baina aurten bide berrira aldatu dabe, berua dela eta keizpia eta izian da be disfrutatzeko eta bertan ikusi ginkie eskolarixak, errezatzaileak, bestea beste. Bueno, ez laguna gaurko erakustalixa? Bueno, a ber, gustoa, azkenen urtero hona etortzea eta azkenen plaza, gustatzen zait plaza hau gaur gaina itzalen da oso guztua ibilegea, hasiko oso guztua. Bueno, eta gainera herrikirolak sustatzeko modua bada, eta zu gaina emakumea izan dabe batzutan zailagoa izaten da lekua topatzea, orduan jaixetan ikustaldi hau ematia importantia da, ez? Bai, bueno, a ber, egia esan aizkoran da ez dakit, baina harri jautzen egia herritaketik handa neskak erakustaldi askoz gehiago eukitza ditugula. Jendea ikusian bezala hor, arbol azpine honda, gustu askoik, eta uste oso azertu ona izan dela ez. Zaharrak azten kontra egin izan dugu gaur, eta bueno, suerte bixiat eukidut, nik uste jendentzako poliki izan dela, Bergarako publikoa mundiala da. Toki guztian izatea ez, baina Bergara nik esango nuke errespetu handikin dutela beti adi ze esaten duen, esatarik ze esaten duen, da gero detaile guztikia eta gero galderak itxizkizu eta ez dela denboa pasat etortzen. Etortzea jendio gustatzen zaiona, herrikirola gustatzen zaiola. Zela iruditzen leku aldaketa hau? Ondo, etxarrena izan da, azkenengo orduan izan dela eta jente asko ez dela entera, bueno, ondo. Han goiko plazanean, San Kriston beru ertatzen du. Zein izan da zure herrikilorik gustukoena gaur ikusteko? Bueno, dana pixkat, asko, ikusten dugu eta, generalian dana. Jarraitzen duzu normalian herrikirolak? Geixegi ez, baina, eola jaixetan da, bai. Asko ez da jarraitzen duzu eskolatxeak edo? Labian gauzia, zeuan uretako parkia beba zeon, da zurak esan dugu, herrikirolan eze bala ikustia, eta, bana etorriga ikustena. Da zeba gustatzen jatzen zuri herrikirolak ikustia? Gustatzen jatelako ikustia, zelan itxen deben gauzak, nik ikasteko. Gustako jatzun izatea eskolarixo handitxan? Bai. Ze gustatzen jatzu herrikirolak ikustiana edo? Ez dakit, pixa dana. Ontsi geratu hartxuta bihurrekin dagoen aulki horrekin, motoserria arki manegatzen dago. Plaza baino hobeto ez aurreko urtean? Bai, plazia zen berua, bide berri beti leku darra, txosnenako beleku darra bide berri. Zuri gustatzen jatzu herrikirola jarraitzea edo ikustia? Asko. Bai, denbora soiaz eta urteak Bergarako jaixetan? Asko guztiat, imaginatu, betika. Bai, eta zein da gixi gustatzen jatzun herrikirola? Gixi gustatzen da eskolariak. Harriak jatzaileak ere bai, geditik. Herrikola guztiak, bai. Gaur Bergaran helduen eta umeen eguna da, eta aurten ere San Josepe elkartean erretiratuek beraien urteroko bazkaria egin dute. Goazen ea zer esaten duten. Nik uste gustora daudela. Pero ala uniko, baina ondo, bai. Erreza da jubilatuei ematea. Gustazue bebai girua ondo pasetan dabitzela, jaixak bebai eurentzat, bazkaixakin eta hola? Bai, azkenean nik uste olako bazkaritan ere elkartzen direla eta hori lagunekin egoteko, edo bai, haien adinekoekin egoteko momentua ere daukatela eta orduan ondo dago haientzat ere hola pizkat aldatzeko. Beraientzako zerbait ezberdina egiteko modu bat dela uste dut nik. La comida está bien. Luego ya veremos la carne, es la que veo yo muy mal. Janaria ondo dago, gero ikusiko dugu haragia. Hori da nik gaizki ikusten dudana. Ni Bilboko urarekin ohituta nago eta orain haragiarekin oso ondo etorriko litzaidake txampanko papare bat. Hori bai da nirea, primeran etorriko litzaidake. De champán, que es lo mío, me vendría de maravilla.
doiaz gaixak? Oso, bero, baina eske denpora txarra eskatu dezeko, pizkat zikera egun bat pasatzeko, baina, klaro, ez tozkue kasoikain. Ya sabes, el gobierno ez tozkue lagatzen. Ze moduz doia bazkaixa, urtengoa bebai? Oso ona, baina gehi ja gareia, hola, Gero galtzaldia eta dantzaldia eta gero godie herri jokuak, baita toka eta hori bolua bebai, eta igela bebai, eta bai. Goguekin orduan? Bai. Gu gainera gazte, oso gazte, gare, Ez, claro. Ez da lehengo moduan, pentsaudez. Totalmente aktibos. Bai. Dantzan etxeko goguakin eta primera pasatzeko goguakin. Ze moduz doi egirua? Hemengo oso ondo. Urtero apuntatzegaz eta, disfrutatzen dugu oso asko. Eta gero dantzaldixekin, gu ja konforme. Ja guretako da, fiesta bukaera ja. Lagunekin bebai egoteko... Bai, kuadrillan, apuntatzen gadano kuadrillan eta oso ondo bukatzen dugu dana, oso ondo. Kaixo, ze moduz? Oso ondo, da zueu? Oso ondo, bai. Ze moduz doia bazkaixa, girua? Ona, girua hobia. Girua, pixka bero zamar baina. Da, bebai, hemen lagunak zase, gero dantzaldixa dau, goguekin? Hankak izurreuta duka eta ez dakik ba. Let's